Inauteriak jairik internazionalenak direla esan dezakegu, eta hoien ezaugarri nagusiak desberdintasunik behinena bi dira, permisibitatea eta kontrolik eza. Inauteriak antzinako festa eta kulturetan oinarrituta daude teoria batzuen arabera. Grezia eta Roman ospatzen ziren bakanaletan, edo Hegoameriketar eta Afroameriketar kulturetan kokatu dute batzuek abiapuntua esaterako. Baina inauteriak katolizismoan oinarrituta daude gehien bat, Kuaresma kristaua baino lehenago ospatzen baitira. Inauteri guztiek antzeko ezaugarriak dituzten arren, kultura bakoitzak bere berezitasuna gehitzen die. Adibidez, Belgikako Gilles de Vans herrian laranjak jaurtitze dituzte. Baina munduan ezagunenak Rio de Janeirokoak eta Veneziakoak dira.